Orain estafeta kalea utzi eta joanen gara Navarreri alde. A ber, Javi, nabitxe herri dia... ...ateatzen. Ego, hazen una foto! Jei! Eixo! Eixo, zeila, argazetan zen! Gim, besete bat! Dike, nire dira, eskua! Ba, atea, atea! Bai! Atea, torri nireki, torri beste nireki! Ege, torri hori du! Torri, bai! Bitxe, harri! Jak! Euskalduna zehazu, eh? Bai, euskalduna! Nungua? Iruñekoa! Ah, Iruñekoa, bertakoa! Bai! Izaten zu bosle baiez lehiak eta... Bai! Kalderak erantzun beharrak eta... Bai! Eta esbatzen duzun handiro bai euro eta... Bai! Atzun zaparte? Bai! Ah, bai! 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 Eta bain bai! Iztena? Mikel! Mikel! Mikelek hartuko do parte eta... txalo bat! Txalo! Oso ondo! Txalo bat! Magina metxe garritzen... Bona, ba, bos minuto... Sortean Mikel eta... Ja zeretan duzu! Zamora! Bai! Zein aktore zen mediuma Ghost filman? Ghost? Ghost. Ghost. Bai, Ghost. Mediuma, Mediuma. Ah, Mediuma. Mediuma, bai. Ah, bai, bai. Guppy Golber. Denbora. Guppy Golber zen. Guppy, del Tarana. Bai. Merilearekin. Bona, ba, ondo! Erantzun zuzena, bai. Oso ondo. Bai. Oso ondo. Taka, bai. 10 euro. Bai. Guppy, Guppy... Guppy Golber. Golber, hoxen, oso ondo. Bona, amairu ze ondo ez derike. Ondo ez? Ondo iztia, guztira gola, 5 minuto, bale? Demora, zein animalia zen Kobe Barcelonako Olimpiar Jokoetako maskota? Ze animalia? Bai, zein bolot ez, Kobe ze animalia bota zen? Aztela galdetu. Barcelonako... Txakur bat, ez? Zen, txakurra. Bai? Zuzo baiet, demora? Bai. Demora? Txakur bat, zen. Oitamar, ze ondo ez derike ez? Okerez ba naiz Mariskalek indako marrazkia, za? Bai. Diseinatzaileak. Kobe, Barcelona, Joko Olimpikoak. Bai. Txakurra izango toda, erantzun zuzena. Zu bai, ez. Bai, oso ondo, zuzen, zuzen. Zaga, bazen... Bai. Itzalin ondo gaude bineo, bia. Dena itzala, dena jendez lepoia. Demora, zekaletako iturritik egiten dute jauzi, atzerritarrek Sanferminetan. Hori da... Ze kaleko iturritik bai? Kalea? Bai. Navarreria da, ez? Navarreria bai, tukerran? Navarreria. Bai? Bai. Denbora? A ber, Navarreria. Navarreriako... Hor ba, iturri bat. Iturria? Bako, estatu bat, iturri bat, eta... Atzerretarek eta botazuntu bere burua gainetik. Zai, zeman betu zan bai, baina... Australiakoak uste gu botazun bai. Dira. Bai, bi piso gutxienez bai, ez? Bueno, gutxienez. Eta gero, eta bian ez da gurik. Bona, ordon, Navarreria? Bai, Navarreria. Jak? Bai. Jak? Hola, xe. Venga. Berroita bost segundo besterik ez. Ondo aiztea. A ber. Zamora, zein da abenduaren zortzian jaiotako baten zodiako zeinua? Abenduaren zortzian. Abenduaren zortzian. Bai, pentsa hau. Eta nek behar dut jakin zodiako zeinua. Zodiako zeinua. Abendua zortzian. Bai, galdetu, venga, venga, venga. A ber, galdetu diate, abenduak zortzian, ze zodiakoa garen. Hau da irun jau. Dai, abenduak sortzi. Baie! Ondo. Sagitario? Zer. Abenduak sortzian... No ez azena. Abenduak sortzian, zodiakoaren zein zeinua zara. Abenduak sortzian. Baka. Dai, venga, ba, zurekin. Hoi tarra hoen, eta tarra sagitario. Bai, gorrak. Vale, orduan sagitario. Vale. Bueno, bai, bai. No, abenduak... A ver. Sagitario, esan diate. Denbora. Sagitario. Zer, niñor, abendu jaiotako adorra duzera. Ez, Sagitario komentatu dit emakume bat. Bai. Bai. Sagitario, abendu ere sortzian, ez da? Hizu diakoan traketx. Traketx, ikusi dut bai. Baina erantzun, zuzena, oso ondo, oso ondo, oso ondo. Ongi, ongi. Da, katoli bertzea bai uro. Ongi, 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 ongi. Hola, zet. Sagitarius. Sagitarius. Hoi da, Sagitarius. Egun da braita bost. Bai, kostatu zai pizka bat. Bai, honetan ja pizkate denbora hortu duzu, baina egin asko faltaba, eh? Bueno. Denbora, zehiritan dago, bale itxurako Akbar dorre zaguna. Akbar dorrea. Bai, bala itxura duna. Nun dago? Bala. Bai, zehiritan dago. Abe, ui. Zehiritan dago, bala itxurako Akbar. Akbar? Akbar dorre zaguna. Akbar, a ber. Muitu. A ber, komentatu diate, Akbar dorrea. Zei dian dagoen, bala figura dauka. Akbar dorre. Azkar, azkar, mega, mega, azkar. Venga, mi eske. Bara, hortzuz da bizko horrikan, giu, leku guztietatik. A ber, galetu diate, Akbar dorrea, bala itxura dauka, zei dian dagoen. Ez que guapa, eh?
Akbar dorrea, bala itxurakoa. Baina, mutila una ondila. Amigo, arazo erik ez. Ba, erazo, erazo. Eta ez piate, Akbar dorrea. Eta bazkaltzeko tenoria da. Barcelona, bale, mi ezer. Eta hau da, Iruña, kandia bajatzia. Eta baina kandia badago rekuz, eta. Betxe, ja, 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 badakiz, badakiz. Bai, ota. Barcelonan. Denbora. Barcelonan. Zer gantzea, araño galdatzea do. Jode, bai, bai. Zer ma guelta eman ditzu. Jode. Eben hain editazen ibiltzen direk eta jarriko izute. Bueno, ardon, Akbar dorrea. Zer uste, Barcelonan dago. Hori komentatu di mutil bat, baina gau pasa zegoen, ez daki. Ai, bueno, ba, gau pasa eta nahi duzuela, baina ondo. Bai, jode. Ondo. Barcelonan dago dorre hori. Jaka, oso, oso. Eta zuen gau pasatu zuen, ez? Ni ez, ni gaur ez. Bueno, iruto gita bat. Bai. Demora, ze koloretakoa da, karatean, lortu daiteken maila haundieneko gerrikoa? Beltza. Bai, seguro? Bai. Karate, Karate, bai, bai, beltza. Bai? Bai. Denbora. Karate diot, eh? Denak beltza, ez dira, en... uste dut. Bai, buizu! Bai, bai, bai! Tiak! Bueno, amik ere zirea atzen dut pixka, ba, ondo pasatzeko. Bai, bai, bai. Bueno, ba, ondo aiztea, unta bai euro. Bueno, denbora ardia gaur dut, baina dikana gehatzen da bastante. Denbora, ze moda marka sortu zuten Modesto Lombak eta Jose Luis Debotak? Debota... Debota Lomba. Bai? Bai. Euro? Debota Lomba. Denbora? Debota Lomba. Zugala dituzu, ez? Uztu baitz. Eta okaz bereien prendari, baina uztu baitz. Bueno, orduz zure ustez hau da, Modesto Lombak eta Jose Luis Debotak? Debota Lomba, ditzen da. Bai, zen, oso ondo, oso ondo, oso ondo. Taka, bertze bai euro. Hala da, bueno. Bai, bai. Ordo, bak izu, eh? Piskat. Ba, ondo, ondo. Iru eta berroita iru. Iru? Iru eta berroita iru. Hola, xen. Bueno, eta... Demora, ze izen ez ezaguna, Jose Ramon Julio Márquez abeslaria. Jose? Jose Ramon Julio Márquez abeslaria. Eta ez da intzaila. Jose Ramon, Jose Ramon Julio Márquez abeslaria. Jose Ramon. Ze izen ez ezaguna. Julio Márquez. Bai. Ez dela galdetu. Julio, Jose Ramon Julio Márquez. Jose Ramon. Jose Ramon. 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 Es baina Jose Ramon Julio Márquez, no la dicen da abeslaria. Bueno, a ver. Lauterdi. Probamos Lauterdi. Lauterdi. Jose Ramon Julio Márquez. Vale, vale, venga, eskerrik asko. Bai. Onegin, bat, Jose Ramon, Julio Márquez, abeslaria nola da bere izena? De nada. Jose Ramon. Julio Márquez. No entiendes? Que aproveche. Bon profit. Pista gehiago? Bon profit. Horrela, Jose Ramon, Julio Márquez. Eta zena duzu, goitizena edo? Bai, hori da, goitizena. Márquez, ez que hori, ez... Ez, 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 ez. Vale, ni ez que. Venga. Ametxatu. Jode. Ie, Mikel! Ui, ja... Ez dut inorra aurkitu. Ez duz aurkitu? Ez. Eta horretaz gain, denbora... Ja pasatu zait. Bai, bos eta hori tamairu, ja denbora pasata. Batxutan, galderan dago erantzuna. Ah, bai. Ramonzin! Ah, Ramonzin! Venga, karro behi euro. Gaina, Jose Ramon. Ja, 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 baina ez ki. Iru, lau, aldiz erran dizuta. Ja, baina Ramonzin ez. Baina, kontu datuko daba. Bueno, zenbat diru momentu zor? Habe, ba. Egun bat euro, lako zezer? Habe. Bat, bi, iru, lau. Hombre, egun tagoi euro, momentu, oso ondo, oso ondo. Ba, egun tagoi, momentu. Nahi zan ezkero, berreun eta berroa izaten aldia. Bikoiztu. Bikoiztu, baina dena galtzeko errizko ere badago. Bai. Oda, proba batin, genditzen duzula, bikoitza. Ez duzula genditzen, dena galdu. Bikoiztu behar dut. Bai, bikoiztu, bai. Orduan, bost, baiet. Bai, bai, bai. Oso ondo, bost, baiet eta proba. Oso ondo, yes. Mikel, egun tagoi hor Patrikan, egun tagoi nire Patrikan. Guztira, berreun eta berroa euro jokoan. Orduan, adi. Habe. Iruñan, jaiotako, bost pertsonak harri behar dizonat. Orduan, proba hitiko, iru minutu. Habe, jendea de Pamplona, Iruñakoa jendea. Habe, baukazue, baukazue, Iruñan. Iru, iru, baina keru zuen nan. Bai, nik bai. Bai, bai. Iru, bale, ba. Tu iru. Hemen, zau dut. Bueno, a ver. Zen bat, bat? Denei. Bi pertson, bi pertson. Bi. Bi, a ver. Euskeraz, jendea? A ver. Bai, bai. Hemen jaio zara? Iruñan, bai. Bai, bau kasu, nan? Ez, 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 bale. Claro, kontua da... Zen bat gaude, iru? Zen bat gaude, iru? Zen bat gaude, iru? Bi, bi,
Karnetik gabe. Eta karneta beti eraman behar da. Iruñeko jendea! Iruñeko jendea, hemen jaiotakoa. Venga. Iruñeko jendea. Ya, 40 segundo. Iruñeko jendea, jaiotzaren. Ez, aurrek ez. Izan behar dute, gutxienez, hemen zehortzi urte. Hoi atxarna, kao, jendea eta atzen da, galtzeko erizkoarekin eta karretik gabe, karreta beti iraman behar da. Baina, niñeko, bai, ekarri, favore. Ben, bi daude? Bat, bi? Ah, bi, nah, torri. Guazen. Bai, bai, bezez, taure, torri. Karreta, oida. Guazen. Pardon, bi itxu, biru falta. Bi? Lugar de bau, hau da, du bizitaren. Julian. Ah, bai, Iruña, hor baiak. Julian, ya bost, ekarri du. Bost, bai. Eta karreta gordo daude? A ver, Iruña. Karreta. A ver, karreta. Abat, parte zain. Venga, a ver, karreta, hau behin bilak ondo. A ver, Iruñan jaioa. A ver. Iruñeko azarete? Iruña oso ondo. Bona, jartzen du Pamplona, balio du, eh? Baina, karneta, denei. A ver. Favorez. Hombre, Iruña, oso ondo. Bona, lau, bat, falta, venga, Mikel, bat. Torri. Ai, ja, gutxi falta da, ja. Bakarri, karneta. A ver, bai, karneta. Karneta, a ver. Oi, Venga. Azkar. A ver, karneta. Azkar. Karneta. A ver, karneta. Jarri behar duar Iruña, eh? Iruña. A ver. Bai, Pamplona, oso ondo. Denbora! Ba, a ver, ba. Bi, iru, lau, eta bosgarrena, nuna bosgarrena. Hau da, bai. Bona, Mikel, lortu bartzen itxun, bos pertsona eta Iruña jaiotako gainea. Txapermintan atzerritan mordo dago. Proba gainditua, ondo! €40 Muchas gracias, Mikel, taka, sorry. Guztira, €40 txalo broma. Mi esker. Bueno, bazkaltzo kategoria, edo, Marianito bat, edo, Bukailo bat, edo. Bai. Horren dugu zu, ez? Bai. Guazen? Guazen, ba.